Perretxiko gorri batzuk, doktore batzuk, holan, mota... Amanita muskaria. Mota zurizek... Amanita muskaria. Untxe jatozak, baina sakukarak jatozak, Eta hori arriskutzu edok, Zorginak eta horra ziten ez joien dantzan. Hortik, nik entzun digikoat, hortik zer ematen dela, LSD, drogia. Aluzinogenoak eidosak horrek perretxiko. Bai, bai. Hori ataten egio. Jo. Sala zertute, ziketute edo entzutia. Horren azala, nik entzutie baino gehiago jokuat, ikusitxe jokuat, baserri askotan egiten zuan, handitxo hasten zienien, azala, alik eta osuen kendu, eta baso baten zabaldu. Baso baten aguen, zabaldu, eta eluize guxatzeko eidok sekulekue. Segur asko. Bai. Zehaitik dan. Euli guxatzeko balio deula. Bai. Hori entzun digikoat. Baina norbera jateko ez. Dana dela, batzuk jaten juek, baina kontrol ondize deukienak, Hor, bai jauzek, hor bestekaldien eta bai jauzek batzuk oso ondo preparetan dakizienak batez ben neurri zen. Ze bere nue oso ona eidok, baina neurri zen hartute. Bai, hori nahi lagun batek esaten dut. Perretxiko guzti doze jangarri, baina batzuk behin baino ez. Hori dok, bai. Baina hau muskaria, hori ipuinetako hori perretxiko tipu hori, da oreinkumiaz da agertzen dana irudizetan, eta hori muskaria edo hori aluzinogenu edo geztokil garrize. Beste batzak familia horretaku, baina kolori jogek berde ilunski eta holan. Amanita faloidez. Hori do faloideza. Hori janezkero fit. Bai. Hori behin bakarri. Bai, egazta da handizeze hartzen dok, eta karo, ia pasetan dok hausera, eta hori zerure, da imperrure, bat jakin ez dok, hori dok.